Gaurkoan Antzolan gaude, Goizper enpresan, eta hemen ezagutu dugu bertan produktu berri bat, hain zuzen ere 4.0 munduarekin zerikusia duena, eta Foru Aldundiak programa baten bidez lagundu duena. Guk garbi ikusten dugu Gipuzkoan egitura industrial oso aberatsa daukagula, edozein bailara eta edozein herritan, herri txikietan ere daude proiektu industrial oso punta-puntakoak, eta kasu honetan, euskal industriak daukan erronka importanteretako bat da, ba, prozesu guztien automatizazioa eta informazioa txertatzea prozesu guztian, eta gaur ikusi dugun produktu horrek bete-betean jotzen du helburu horrekin. Eta horregatik ba, gu pozik gaude, partaide izan garelako, lagundu dugulako prozesua, eta desio diogu ba, arrakasta izatea etorkizunean. Gutzako abantaileik handina da hobekuntza. Hobekuntza bai geuretzako eta gure produktuk erabiltzen dituzten erabiltzaile guztintzako. Bai makinagilek eta bai azkenen gure produktua erabiltzen donak. Azken finean gure produktuk mekanikok izan diek gaur egun arte eta azken urteontan iten aigian garapenekin aigia bizitza bat ematen gure produktu mekanikori. Hau da, gure produktu gaur egun daukie sistema nervioso bat bezala nun dakiten ze egoeratan dauden.